Zuten bezala hori 1776ko matxinari dela eta antolatzen egin itzali ziklotako hirugarrena dugu, gaurkue. Eta gure hartin dake dugu Juantxo Madariaga. Gaur egun Nafarroko Unibertsitate Publikoko historia garaikiduko irakaslia. Berez Madrideko Konplutentzien ikisitako ezta? Bai. Historian doktorie. Nik uste bere doktoretzien gaie oso ondo datorkigula gurire herri hontako. Ze azken finin, gaitzat hartuzuna oinatin eta oinatiko baiaran eriotzan aurreko jarregie, ez? Hori da, jendik eukizuna, eta nik uste oinati eta askoitik dauzkebela antzekotasun batzuk, eta gure gaurko gaiekin pixetu loturia egiteko, nik uste tertengo hiela zenbait zertzela da guzti hortatik. Bergarako gune den ere ez, irakasle izindakue, zuzendai ere izindakue urte batzutan, Eusko ikaskuntzako kide, berako ikastaro bat, eta gradu ondoko bat baita ere koordinatzen dabilela, ez, ustez? Gradu ondoko hori lagata dut. Oso ondo. Eta beste gai batzun artien landu izin du, ziniek eta historiek daukeben loturien, euskeriek eta hizkuntzak daukeben garrantzio orokorrien, ez? Imaginario kolektibo bat eraikitzeakun, udalde ezberdinek eduki dituzten antolaketak historien zier, eriotzien aurreko jarrerak eduki ditunak, eta hoien, ez? Bilakaerien nola izindan historien ziar baita ere. Eta laburtzeko edo orokorrien esango nukena da hori ez, gizartien, kulturien eta mentalidarien historie landu dugula eta hortan daola espezializauta. Eta nik uste nahiko arlo zaila dela ikertzeakun, ze dokumentuetan eta gabezi bat egotealako askotan olako gaiek ikertzeakun, eta bestetik ikerketa metodo berriek ez, pixket bilatzi ere eskatzegulako olako gaietan murgiltziek. Eta esan guzti aipauteko ontatiken hori ez, matxinarien jazteko, matxinarien gaie jazteko oso egokile ez izin lehiken ibilbide bat dela. Eta askotan ez, historiek egiteko moduetan edo itzelien lagatzeitun pertsona eta gertaera asko edukitze ditula ez, hoien artien emakumiek kasu. Eta hori, gaurko hitzaldile pixket guzti horri argile emateko baliogarria iziti daukela. Eskerrik asko, arratzen deon, lehenengo eta behin adierazun diot nire eskerrak ze antolatzaileari nirekin akordatzeagatik ona etorteko, eta baita be abisatu diot ez nagoela momentu honenean, gripe galanta daukat gainean, ez dut entzuten ezebez, galdera bat iten bodozue, altu bezedez, porque ez dut entzuten ezebez, eta abotza be, igual, ez dakit, erdian geraketan naiz klabauta eta bukatzen da itzaldia, baina, saiatuko naiz zerbait izaten. Nire planteamentua gaur da, bi ataletan banatu esplikazioa, eta alde batetik kokatu 1776ko matxinada eta batez euskal matxinadak testuinguru zabal batean. Ze matxinadak izan zian, Euskal Herrian, 17 eta 18 mendean zehar, eta, gutxi gora bera, zergatik izan zian matxinada honek. Hori atal baten. Eta gero beste atal bat, ezaugarri nagusiak matxinada hauetan batez be fijatuko naiz eta seikoan, baina orokorrian ze ezaugarri nagusiak zergatik hasi zian, ze ondorioak eta bi atal honek. Lehenengo gauza esan inbia da, Euskal Herria ez da salbuespen bat, alderantziz, matxinadak izan zian munduan zehar eta batez be Europan zehar
tokian potian egon zian olako matxinadak, oso antzerakoak. Konkretuki, 1796an, bai Madriden, bai Zaragozan, bai Inglaterran, egon zian matxinada pila justu urte hauetan. Eta azken finean gauza berdinekatik. Europan zehar egon zian, horra ditzagun, kasu batzuk, baina eundaka matxinada bai 16, 17, 18 eta 19. mendean. Adibidez, lagalik egu 16. mendea aparte, baina hor 16. mendeetan normalian dia antiseñarialak. Esplikazio nagusiak. Adibidez, Gaztelako komunitateak, Valentziako hermandadetan, nekazarien gerra Alemanian izan zan oso doltsua milaka hildakoekin, 1524 1525 Luteroko erreformako planteamentua hasieran izan planteatu izan baita matxinada bat moduan edo errebolta bat moduan, eta egon zian istilu asko. Ingalaterran ket matxidana 1549an, Aragoien gorabera hundixak 1991an, Eskozian, Irlanda, ja 17. mendean, Eskoziako matxinada itzelan izan zian, mende erdixan, 1600 eskerrik asko. Gaur premia da gainera. Hori hori hobetan. Eskerrik asko. Eskozia, Irlanda, 1641an, Évora, gero 1641an, Katalunian, honek dia matxinada politikoa bat ez baina sozialak bai. Portugalen, Katalunian, Napoles, Sicilian eta abar, monarkian kontra, baina baita motibo sozialak bai. 1645an Guyena, Languedoc, Provenzan, gero beste bat oso famatua, oso importantia, 1648, 1653 fronda deitzen da, la fronde Frantzian, gerra bat, nekazarien gerra bat izan zen. Normalian, momentu honetan, Frantzian edatzen da termino bat, ja olako matxinadak izendatzeko Jacquerie. Jacquerie etorten da Jacques izena, zan oso izen arrunta nekazarien arte. Gero ikusiko matxin izena, gure kasuan matxinada etorten da matxinetik, Martin, matxin. Zergatik? Burnia lantzen eben langileak asko eta asko arlo horretan Martin zian. Eta Frantzian nekazari asko zian Jacques eta Jacquerie. Gero Rusian sortzen bat ezbe 18. mendean revolta izugarriak. Razin, Volga beguan, Bulabin, eta batez be, 1794 Pugatxeven revolta oso berezia, oso bitxia, ez daukat astirik asko luzatzeko, baina izan zen gerra bat, montatu eben nekazarien arteko ejertzito bat, benetako ejertzito bat, eta esan gara. Orduan, Inglaterran, esan duten moduan lehen, Inglaterran 18. mendean, tokia-potian agertzen dira olako matxinadak. Orduan, testingurua zela da, Europa osoan, beste leku batzuetan bebai, baina Europan behintzat, leku gehienetan normalena zan, noizian behin olako zuak piztea, olako matxinadak sortzea. Gero, joango gara gurera. Eta prestatu dut ez dakit ikusten da, oso ondo, bi diapositiba dira, 17. mendea eta gero pasatuko 18koa. Hor dauz, kronologikoki ordenatuta, matxinada batzuk. Ez dauz danak, baina garrantzitsuenak, bai. Eta nire asmoa da, taldeak eitia bakoitza bere kausa batik. Pasatzen dana da,
Kausa bakarra ez dago, normalian badauz batzuk. Eta konflikto baten badago da konflikto antisenyorial bat, baina bai foruen defentsakoa, edo bai antimonarkikoa, edo bai antioligarkikoa, eta nahastu iten dira gauzak. Eta orduan oso zaila da esatia, hau konflikto bakarri da antisenyorial, demagun. Baina dena den, saiatuko naiz gutxi gora bera taldeak egiten. Badago talde bat, eta batezpe hori 17. mendea antisenyoriala. Errebolta antisenyoriala. Oindiok, matxina da izena esan existitzen. Matxina da izena da 1718tik aurrera. Hobeto esan da, dokumentalki lehenengo aldiz agertzen da 1725an, pleito baten, baina aplikatuta 1718kuei matxino hori. Orduan, antisenyoriala. Ze pasatzen da? Nobleek, jabe feudalak, 16. mendean galdu iten dabe botere pixkat, eta 17. mendean saiatu iten dabe erabosten, eusten euren boterea, eta bultzatzen dabe resenyorizazio berri bat. Orduan, erantzun popularra izan zen, errebolta. Orduan, hor daukagu adibidez, komunitateen gerra, gaztelan, hori eukan komponente antisenyorial haundi bat, beste libertaden defentsa eta beste gauza batzuk, baina aipatu inbia da bebai antisenyorial modu. Adibidez, Araban batezte. Pasatzen dena da, Araban da banderizoen gerra bat, Aialak eta Velascoen artean. Hor dako zue, 1627-1615 Fitero. Fiteron, ze pasatzen zen? Fiteron, eusen abadiako, Santa Mariako abadiako monjeak, fraideak, zian senyore feudalak, jabe feudalak. Eta bertakuak zian ziergoak. Eta egiten eben jurisdikzioa. Fiteroko jurisdikzioa esan erregeena, esan beste noblena, zian fraideak. Eta kobratzen eben zergak eta juizioak eiten zuzten. Eta ze pasatzen da? 16. mendean ahuldu iten da egoera hori, 17. mendean fraidea lortzen dabe berreskuratu euren deretsuak bakutxartian, eta jendia matxondatu iten da, atakatzen dabe monastegia eta Kristos arraskia egiten dabe. Adibidez, Oñatin, 1518an badauz konflikto jurisdikzionalak Gebarakin, Oñatiko kondearekin. Adibidez, oso modelo antisenyoriala da Lapurdiko Gerra Zibila. Lapurdiko Gerra Zibila, hor dako zen, 1655-tik da Gerra Zibila, baina testu ingurua da antisenyoriala. Dena den, epe honetan, modelo interesantiena, politena, gogorrena bebat, da Matalasen irautza 1671an. Suposatzen dut nahiko ezaguna da, segurazki da ezagunena, bada espada, gogoratu inbia da, zela sortzen da matxina da hau. Zuberoa sartzen da Frantzian erresuman 17. mende hasieran, eta erregea bihurtzen dau lur komunalak eta errotak eta beste ondare publikoak erregeen propietatea moduan. Eta zela garai horretan monarkiak, bai espainola, bai frantzesa eta praktikamente dana, sartuta eusen gerra askotan eta haziendak eusen, diru falta beti, oso gaizki biltzen zian diru aldetik, saldu iten dabe, olako gauzak saltzen dabe karguak, oso normala da,
alkate karguaz edo korregidore kargoa edo hori saltzea familia bati, eta betirako, diru baten truke, hori kargo hori korregidori izango da familia guetako, eta kitxu. Eta saltzen da bebe bai, jurisdizioak, errotako deretsuak, eta abar luze bat. Zuberoan, erregea saldu iten dau deretxo batzuk, eta badago personaje bat, Peire, San Jean Armand de Peire. Jean Armand de Peire da personaje bat, da personaje nagusia Les Trois Mousquetiers, Los Tres Mosqueteros, Alejandro Dumasen novela. Pasatu da historiara hori esker. Hori izan gaskoi bat, personaje oso diruduna, eta orduan erosten dau Siberuan bakarrik ez, gaskoinan bebai, baina Siberuan erosten ditu 100 lur eta 100 derecho eta errotak eta 1000 gauz. Eta ailegatzen da momentu bat, claro, orduan, hau zer da, antiseñorial, bai. Foruen defentsa baita. Porque, claro, hori zan, Siberuko foruen kontra. Eta azkenian, matxinatu iten dia, liderra da Bernard Goyenetxe Matalas, apaiz bat, mitikileko apaiza, momentu baten lortzen dau, esaten dabe, dokumentazioa galdu da asko eta ez dago datu fijorik. Baina esaten dabe, momentu baten 7.000 gizon, armada bat 7.000 gizon. Zaila da, Siberuan, porque Siberuan kiko eben gaur egungo populazioa, momentu horretan, 13.000, 14.000, 15.000 biztalde, askoz gehiago ez. Eta zaila da hori pentsatzea. Badakigu azkenengo burruketan, azkenengo batalla, ez dakizeion bat gizon deukan berarekin, askoz gutxia. Bueno, monarkia antolatzen da ejertzito mercenario bat, Kapitan Calvo, eta gerra bat sortzen da. Oso interesantia da, porque egiten dabe kompetentzia ekonomika, ez bakarrik burruka armatua, egiten dabe burruka ekonomikoa. Eta, claro, nun zegoen kontrako boterea Maulen. Eta Maulen zegoen instrumento ekonomiko garrantzitsu bat eta zan merkatua. Eta orduan Biodosen Matalasek montatzen dago merkatu alternatibo bat. Ilegala, noizke, baina funtzionatzen zen. Bueno, gerra hau gaizki bukatzen da, gero bueltatuko gara Matalas jorratzea pixkat. Gerra hau bukatzen da, galtzen dabe foruak praktikamente desagertzen dira Siberuan, hemendik aurrera. Senyorilizazioa izugarria da Siberuan hemendik aurrera, eta bihurtu da modelo bat eredu bat, paradigma bat de gerra antiseñorial. Bueno, orduan, honek izango zian. Gehienak 16 bukaeran eta 17 garren mendean. Bigarren blokea oso importantia, inklusibia da bakarri zerrenda, da matxina antifiskalak. Azken finean, monarkiak presio fiskala areagoatzen dau olako mendetan. Zergatik lehen izan duten moduan. Diru faltagatik, diru eskasa, ze hazienda oso aizki zegoen, eta orduan pultzatzen dabe olako neurrisak foruen kontra, komunitateen kontra, deretsuen kontra, eta edatzen dabe gatzaren gabela, zerga pila, zerga la cincuentena, millones, mila diru iturri. Azken finean, monarkien dako honesek izaten zian diru iturriak. Eta orduan pultzatzen dago, zabaltzia geroz eta gehiago zerga presioa. Eta erantzuna beti da matxina da. Eta ikusiko zue hor zerrenda horretan, eta gero ikusiko oindiok 18. mendean baita ere, olako matxinadak oso klasikoa dira. Baionan adibidez, badauz pila, hor dauz batzuk ipinita, baina badauz askoz gehiago. Tintatzaileen kolorantiak, zerga presio aldatu,
askoz garesti bat, matxinada bat. Marinelen banaketa edo batuketa leba esaten hemen. Igual kopuru bat zan pentsa, demagun, Donibane Loitzunen edo Baionan, 100 marinel, derri hori pinimiako eben gerra kasuan, 100-etik pasatzera 300-era matxinada. Orduan badaukagu zerrenda luze bat, batez be Lapurdin. Lapurdin da lurralde bat oso konfliktibua 17. mendean, badauz milaka konflikto, bai lokalak, Azparrenen, adibidez, Mugerren, Donibane Loitzunen, Baionan, baina eta beste batzuk orokorrak. Batez be, importantiena da, Gerra Zibila 1645-ko 1649-ra, hori da, deitzen da, Gerra de Sabelxuri eta Sabelgorri, porque da Gerra Zibil bat, monarkia saiatzen dau libertade batzuk eta zerga batzuk kentzia, eta orduan sindiko, azken finean, esan monarkiako kargu bat, baina esan bertakua, lideratzen dau matxinada bat, eta badauz aldeko eta kontrakoak, eta antolatzen da gerra zibil. Benafarroan bebai 1785an, askotan agertuko da, hor agertzen da, gatz hitza, gatza. Gatza zan produktu estrategiko bat garai horretan, konservarako. Zen frigorifikorik eta zen bi modu bakarrik konservatzeko, bai arraina edo bai okena. Edo keia edo batza, ez egoen besterik. Izotza, baina izotza normalian erabiltzen hortarako. Normalian ketu edo gatzan sartu. Eta orduan, normalian gatzagak erregenea ziren, leku guztietan. Zan, gaztelaniaz erabiltzen da estanko, monopolio bat. Erret monopolio bat, gatza. Euskal Herrian ez. Euskal Herrian librea ziren gatzak gehienak, eta batzuk, Araban batez be, eta Nafarroan, noblen eskuetan eusen. Baina adibidez, Benafarroan librea zan, aintzilako gatzaga, Bizkaian eukan prebenda bat ez ordaintzeko gatza ezegan, librea zan gatza, eta horregatik sortzen da 1691 ikusi du lehenko diapositiban hor amotinatuen arpegiak la matxinada dela sal. Orduan, batez be 17. mendean, baita ere 17an, eukiku adibide batzuk anti-fiskalak. Neurri handi baten antimonarkikoak eta foruen defentsarako. Esan ibia da, ja aurrez, gero igual astixa baldin badot ikusiko igual zabalagoa, baina olako presioa perjudikatzen eben batez be konsumidoriei. Eta orduan, matxinada honek dia konsumitzaileen matxinadak. Beti. Beste bloke bat. Antioligarkikoak. Matxinada antioligarkikoak. Batez be, gaur egun historiadore batzuk batzuerik gustatzen zaie esatia eliteak. Gure garaian esaten geben klase dominantez. Beste hizkuntza bazan, gaur egun elite da bigunagoa. Oligarkak, klase dominanteak edo eliteak barnixat, erabiltzen eben kontrol bat, bizi publikoa kontrolatuta euskan, batez be
udala, junta, gorteak eta abar kontrolatu dukan ziar ogoiti bera. Prozedimento batzuk erabiltzen eben, hori ez noia sartzera hortan, baina zu zinegotzia, erregidorea izateko edo alkati izateko, garai horretan, duki biaz eben, diru, ondare, honra eta beste gauza batzuk eta bestela ezin. Orduan, klaro, boterea kontrolatzia, bai botere lokala, bertako botereak eta bai botere orokorrak, ekarten eben gero bentaja ekonomiko-fiskala batzuk. Eta orduan, badaukagu matxinada batzuk oligarken kontra. Oligarken kontra, kasualidadez, oligarka batzuk zian espekulatzaileak. Zentzuk kobratzen eben amarrena adibidez edo beste zerga batzuk. Bai eleiza edo bai noble batzuk. Eta orduan kobratzen zan espezies, kobratzen zan ez diruz, ez egon dirurik. Oso diru gutxi zirkulatzen zan. Eta orduan dana kobratzen zan garia edo hartua edo beste espezie baten. Eta orduan, eta gero, komerziantia zian, gari horrekin edo ale hauekin. Eta orduan posibilidade daukan espekulatzeko. Eta, por supuesto, batez be, 18. mende erditik aurrera, espekulatzen dabe, eta ze formatan gainera. Eta horregatik etorten dira matxinadak. Orduan, hor dauz matxinada batzuk, hori, antioligarkikoak. Batez be, Bizkaiko 1718ko, nik uste dut hori gehixenak dira 18. mendekoa, hau da zer, zerrenda, 1718ko matxidena da la matxidada de las aduanas. Bakizu, Alberonik emititzen dago erret dekretu bat, aldatzeko aduanen lekua. Euskal Herria eukan aduanak ipinita Ebron, Gaztelakin. Eta izan pasatzia Frantziako mugara eta kostaldera. Hori oso garrantzitsua zen, porque azken finean samur esateko, Euskal Herria funtzionatzen zen alde horretan, fiskalki funtzionatzen zen Canarias moduan gaur egun. Esparru fiskal libre bat. Pasatzen bazian aduanak kostaldera, agur derecho hori. Eta orduan, ipintzen badabe, dekretori matxinada. Eta da oso matxinada, odoltsua, oso horra, batez be bertako gintarien kontra. Ez hainbeste korregidorien kontra edo monarkien kontra, ez. Bertako diputatu nagusia, Enrique de Arana diputatu nagusia, rapatzen dabearen alian, Bilbokoaren alian, eta akabatu da. Eta akabatu eta gainera, gero irakurriko testua, baina pasatzen dira, lotzen dabe poste baten, eta pasatzen dira matxino guztiak espatekin sartzen danak, espatia, forma ritual baten. Eta matxinada doia traidoren kontra, bertako agintarien kontra, Bizkaiko agintarien kontra. Eta ezen beste korregidorea joaten dira etxera, irain batzuk botatzen dabe, eta lagatzen dabe, bakarrez, diputatu nagusiari. Oso matxinada interesantia, baina agian gero agertuka da berri. Gasteizen, 1718an, sortzen da matxina bat tipika horregatik bertako oligarkiak kontrolatuta eukalako bertako karguak, regidoreak eta orduan horren kontra. 1755an da deitzen dabe okelaren edo aragien matxinada. Da oso zantzerakoa, gaur egun gabiltz ospatzen bestia, 76koa, oso antzerakoa dira. Azken finean dira antiespekulatibak, oligarkikak. Eta problema berdina da, bat okelaki eta bestia gariakin, garia hartua alekin. Problema zen berdina,
espekulatzen dabelako, oligarkak espekulatzen dabelako, olako produktuekin, artifizialki lortzen eben almazenatzia, biltzia eta prezio igotzia, eta gainera esportatzen eben kanpora behar zan aleak, porque oso beharrezkoa zian, azken finean, Gipuzkoa ez da leku bat oso egokia garia landatzeko, baina zer egiten eben, espekulatu gari horrekin eta esportatu Galiziara edo Asturiasera. Bueno, okelakin eta gero, por supuesto, 1676koa matxinada famatuena, gaur egun gabiltze ospatzen, eta da horregatik. Espekulazioen kontra, matxinada bat, espekulatzen belako hartua eta baita be, gero ikusiku, badauz beste arroze batzuk. Ja bukatzeko, badago bat, eta 18. mendekoa da, naiz eta 19 hasieran izan, Famakola da. Bizkaian, gero komentatuko, polarizazio handia eguen hirimundua eta landamunduen artean. Bilbo eta gainontzeko, senyorioko gainontzeko lurraldea. Eta badauz saiakera batzuk lortzeko kompetentzia egiteko Bilbora. Batez be, itxas erreka kontrolatzeko. Senyorio momentu baten fundatzen da beste bila bat kompetentzieteko Bilbora, Mirabaiez, baina frakasatzen da, Mirabaiez geratzen da, gaur egun ezagutzen badozue, herri txiki bat. Baina saiakera izan zan hori. Momentu baten planteatzen dabe egitea beste portu bat, konpetitzeko Bilboko portuarekin. Eta deitzen zan Bakearen portua, el Puerto de la Paz. Eta orduan, agintariak, Bizkaiko agintariak, paktatzen dabe monarkiakin, gobernuarekin, ipintzia hori, portu hori, baimena lortzeko. Baina monarkia kokatzen da. Eta orduan, bale, de acuerdo, baimena aukiko zue, Bilboen kontra ipiniko zue portu bat, baina zeo zer ordaindu ingezue, eta zeo zer zan servizio militar, soldaduzka, territorio forala, zeukan soldaduzkari, herri horrezko soldaduzka, eta orduan paktatzen dabe. Eta orduan, hor dago personaje bat, Simon Famakola, da, oso personaje interesantia, eskribagoa, eta matxinoak ikusten dabe traidore moduan, Famakola, eta antolatzen da hori, matxina da oso bortitza, bukatzen da bastante gaizki. Azkenian, esporturik eta ez demotrerik. Bueno, hori zan lehenengo atala. Guazen, bigarrenera. Movimentu sozial hauetan ezaugarri nagusiak. Aipatukot batzuk, jorratukot Aldan Neurrixan, eta gero, noski, bukaeran, nahi badozue galderaen bat edo sakontzeko gehiago puntu bat edo bestian. Lehenengo gauza, ja, aipatu dut. Konfrontazioa, hirimundua eta landamundua. Hori, historian zehar, erdiarotik 19. mendera, ez bada gehiago, oso klasikoa da Euskal Herrian, beste leku batzuetan bai, baina Euskal Herrian oso klasikoa da. Donostia, Gipuzkoa, Bilbo, Bizkaia, Maule, Zuberoa, Araba, Gasteiz. Nafarroan ez hain beste. Nafarroa zan erresuma, nahiko, banatuta zegoen poblazioa, boterea, onartuta zegoen azken finean erresuma bazan eta hiriburua izan zan. Nafarroan ez hain beste. Baina Bizkaian, Ziberuan, Bayona da mundu aparte. Irautza frantzesa sortzen darian, badauz, lekaiak de doleans, los cuadernos de quejas, derecho eukan jendia idazteko euren
kexak euren arazoak, gero tratatzeko los estados generales. Eta Siberoko jendia batzen da, eta ekintzen da gauza batzuk. Eta beste batzuen artean esaten dabe, literalki, Maule es para Suberoa como si fueran turcos. Los de Maule son como si fueran turcos para nosotros, guretako. Ez diaguriak. Maule ez diaguriak. Bueno, esagerazio da. Baina, azken finean, nik uste dut, islatzen da ondo enfrentamentu hori. Eta matxinadetan, adibidez, Matalaseko matxinadetan, sartzen danean arazoak, joaten dia Maulera, sua emotera. Eta dirudienez, badago personaje bat oso interesantia, Oloroneko apespikua, Maitie Sasuerotarra, eta betetzen da apespikua burutzearekin eta animoa baretzeko eta lortzen dau ez erretzia. Lortzen dau sistema tipiko baten, gero komentatuko gehiago. Normalian, matxinada sortzen zianean, lehenengo prozedura apaltzeko pixkat zan argoa banatzia. Bai, oso problematikoa zan, porque, claro, mantendu behar ben, neurria. Ardo gutxi emuten eben, eta, bueno, pues bai, igual paretzen zian gauzak. Baina gehiegi emutekotan, agur, zan kontrakoa, orduan montatzen zan, askoz gehiago. Matxinada, bueno, ari garrutu nesa. Bueno, pues adibidez, Donosti eta Gipuzkoako enfrentamentuak izugarri dira. 1776an argi eta garbi dago nundik etortzen da represioa Donostiatik, eta Donostiko alkatia, Arriola, da buruzagia enpresa honetan. Ez da kasualidadea, gero ikusiko. Bilbao eta Bizkaia lehen komentatu dut, eta adibidez 1718ko matxinadan testuetan agertzen da y las antiiglesias bajaban contra Bilbao. Esaten dabe, con pífano y bandera, osea, joaten zian, en plan militar, eta elizateko banderarekin eta, baina bajaban contra Bilbao. Sensazio hori argi eta garbi agertzen da testu guztietan. Adibidez, bukatzeko puntu honekin, Zamakoladan, dago historiadore bat, oso interesantia, burguesa, Bilbo aldekua, Camilo Villabaso. Camilo Villabaso deskribitzen da Zamakolada eta ze pasatu zan, eta esaten dao, las antiiglesias vinieron a tomar desquite de Bilbao, a humillarle, a batirle, a destruir su propiedad y aniquilar su grandeza futura, atacando en su origen las fuentes de su desenvolvimiento mercantil e infiriendo al mismo tiempo un golpe rudo y mortal a su propiedad urbana que había tomado un magnífico vuelo desde mediados del siglo XVIII. Bueno, aparte del tono, baina hortik aparte argi eta garbi dago enfrentamentu hori, hiriak eta lur. Gero beste gauza bada oso importantia, baina barkatu goztazu, baina ez noia esartzera, porque bestela gure lagunari igual zapatzen diot, baina da lurraren gozamena, lurraren jabetza, sistema hori aldatu iten da asko, 17 eta 18 mendean. Geroz eta gehiago, geroz eta propietario jabe gutxi hau, ugazaba gutxi hau, eta morroi gehiago, eta brazero edo juntero gehiago. Gero dago sortuntze izugarria, eta dago prozesu ekonomiko bat oso importantia, baina gero beste hitzaldi baten jorratuko da, eta ez noia esartzera, baina hori dago azpian motivazio garrantzitsu bat. Beste gauza bat. Lenin ja zerbait esan dut, baina jarraituko honekin. Eliteak, klase dominanteak, nahi dozuena. Matxinada asko doiaz hauen kontra. Testotan, matxinoak deitzen dabe los golillas, gola, badakizu ez, 17. mendean, eroaten eben hola prenda hori, los golillas, caballeros de manto negro, pelucas, andikis,
bueno, ez bakarrik matxinoak, Larramendik adibidez erabiltzen da, antikiten, jesuitak bebai, normalian, 17. mendean matxinoekin zen, eta bestien kontra. Los de capa negra y espada, eta euren buruari zela deitzen zioten. Gentilhombres, los de la primera distinción, vecinos visibles, vecinos principales, sujetos de calidades, caballeros. Bueno, pues hori, los golillas edo los sujetos principales, balina, hauen kontra joaten zian, bai matalaz, bai 1708ko matxinoak, eta abar. Adibidez, Gatza matxinadan, Bizkaiko 1771ko matxinadan. Klase tentsinioak izugarriak itzela zian. Irakurriko testu txo batzuk. Increpaban a las mujeres principales, herriko emakumeak, goiko emakumeegi, increpaban a las mujeres principales diciéndoles que ahora sus maridos e hijos serían alcaldes y regidores. Lehenengo reivindikazioa zan, controla, udal controla. Y no los traidores que vendían a la república. Y pues todos eran iguales, claro, foro teórico-qui, igualitarismo. Y pues todos eran iguales, no era bien que unos comiesen gallina y otros sardina. Bueno, adibidez, Gernikako junta 1773an planteatzen da, es preciso desprenderse de los caballeros de manto negro y espada y regirse por los montañeses. Tratamiento hori. O beste bat, a los caballeros y a gente principal diciendo que los de capote y lanza habían de ir a la junta y habían de gobernar de allí adelante. Edo badago pleito oso interesantia 1708an Azpeitin, bueno, caballero bat, bronka bat eukiten dao mandozale batekin. Eta, bueno, elkartzen dabe irain batzuk, interkampetzen dabe irain batzuk, eta bestia esaten dio zalduneri, o bien vosotros, o bien nosotros hemos de vivir. O sea, que enfrentamentua eta kaos pleitu. Hori, lehen komentatu dut, eta talde dominante honek dia helburu nagusia matxinada gehienetan. Eta akusazioa zan traidores que venden a la patria. Hori zan akusazio nagusia. Lehen komentatu dut, adibidez, zea da, 1718an Bilbon, joaten dia Karrojeroren etxera, harrapatzen dabe, eta beraren kontra ez dabe ez. Lotzen dabe arbol baten eta haciéndole declarar quiénes eran los cómplices en este pueblo que habían consentido que se pusiera la aduana. O sea, los cómplices, los traidores de la patria. Hori izan importantena. Bueno, klase dominanteak. Apaiztegiak, abadiak, apaizak. Bueno, apaizak jokatzen dabe paper ambiguo bat. Matxinada batzuk joaten zian abadien kontra. Lehen aipatu do, Fitero eta beste leku batzuetan. Baina, klaro, ez hainbeste apaizak izategatik, baizik eta senyoria, jauntxoak izategatik. Klaro, fraide batzuk zian jauntxoak, Iratxe, Fitero, Irantzu, Nafarroan batez be. Araban bebai, baina Nafarroan batez be, fraide asko zian jauntxoak eta orduan euren kontra. Ez hainbeste. Normalian abadien kontra, matxina honetan adibidez argi ikusten da, joaten da, agertzen da, por los abusos, abusuengatik. Abadiak abusatzen eben, adibidez sakramentuak emuteko,
kobratzen deben ondo, funeralak eta eskontzak eta hori, asko, gehiegi, eta askotan abuso batzuekin. Gero, pilatzen, metatzen benefizioak esaten deben, kapelianiak edo hori. Eta, klaro, batzuk borobiltzen deben, soldata oso polita. Gero, ez eben mantentzen, espero eben, bere bizti estiloa. Oso apal esateagatik. Adibidez, normalena izango zan, teorikoki trentotik aurrera behintzat, normalena izango zan, apadiak esiukitia seme alaba, esiukitia emakumea, baina bai, normalian oso berandu arte, apaiz geixenak eukan emakume bat etxian, eta eukan seme alaba. Eta apespikuak egiten dabe mila alegin hori bideratzeko. Hasieran, debekatzen dabe ez heredatzeko karguak. Que ningún cura pueda dar en herencia a su hijo el curato. Hori izan helburu importante bat. Gero ya, ez eukitia etxian. Gero, que las amas tuvieran más de 40 años. Bai, ya horretan más de 40 años ya. Bai. Bueno, gero esan betetzen. Bueno, pues, gero ikusiku zentzu zian reivindikazioak. Reivindikazioak zian alde batetik ez paksatzeko, ez kobratzeko hainbeste deretsua, batez be hamarrena, baina baita be mantentzeko bizi bat ordenatua. Lehen esan dut, normalian, frailiak, edo, bueno, abadiak orokorrian, elizgizonak orokorrian, sortzen zarian matxinada bat, joaten zian, desaktibatzea, bombero moduan. Kontatu dut maitien kasua, baina adibidez jesuitak, 1676an, baita saiatu eben desaktibatzea. Normalian sistema zan, bueno, ardoa banatu, eta gurutziakin pasatu, con el Santísimo, errespeto pizkat, emuteko. Ze pasatzen zan? Noizian behin, pues lotzen eben, eta jendia, pues claro, Santísimota, eta belaunikatu, eta ez dakizer, eta baretu, eta baina beste batzuetan, azten zian harrikadaka, baina Santísimoen kontra eta badien kontra, eta gauza zan, adibidez, maiti adibidez, lehenengo aldiz lortzen dago, hori, ez zua esan mutia mauleri, baina gero, bigarren aldiz urteten da, eta alabarda batekin, azten dia euren kontra, eta bere aldamerekuari alabardazo, eta fi, ez da berrespetatzen. Batez be, importantena, 1676an, importanteena zan hori. Deretsuak, amarrena, eta adibidez, badakizue, sortu zian, zerrenda batzuk reklamazioekin, eta bat, esaten, que no se pague el diezmo de la castaña y manzana, que del trigo y maíz se aparte primero lo que se siembra, que los clérigos no salgan de casa después del Ave María. Que si algún clérigo cayese en pecado de fragilidad, eso forma educaua esateko, le capen a la tercera públicamente. Y han hecho firmar este capítulo a los clérigos de Deva, o San Santiago. Deva debían estar ya posi. Bueno, espekulatzeriak. Lehen komentatu dut, batez beha 18. mendeko bigarren partia matxina da geixenak, bai aragiarena, bai gariarena, eta honek danak dia komerziantiak manipulatzen ebela, bai prezioak eta bai neurriak. Neurrien asuntua da oso interesantia, ez daukagu astirik, baina normalian egoten zan bi neurri mota. Bat, adibidez, saltzeko eta beste bat erosteko. Edo, amarrena jasotzeko eta gero saltzeko. Neurri desberdina. Claro, en gaztelaniaz, Nafarroan bintzat esaten dabe konkrez.
konkrez. Es decir, irabazten ebela. Helburu importante bat matxinadan da neurriak erdinak egitea. Eta gainera, de hecho, izan da gauza bakarra lortzen dabela. Neurriak apurtzen dira, neurri izarrak, desberdinak, eta ipintzen dabe bestela prezio eta hori ez da lortzen. Eta orduan espekulazioen kontra. Jesuitak idazten dabe oso testu interesantia eta esplikatzen dabe oso ondo ze pasatzen zan. Esaten da, alborotóse de nuevo la gente al ver que se vendía trigo de mar, exportado, a 35 reales, habiendo aún mucho trigo en varias casas particulares. Les parecía traición y querían representar a la villa. Tampoco faltó quien propuso que los trigos que tenían en sus casas se diesen a los pobres a 26 reales y comiesen los acomodados que vendían del trigo del mar. Dice, no era únicamente el precio lo que les afligía, sino que yendo a comprar con el dicho precio, momentu baten ailegatzen da fanega, gari fanega, ailegatzen da ordaintzen 40 errealtan. Prezio morala, etikoa, zan 26. Eta kostantzen da 40, Bueno, pues yendo a comprar con dicho precio una fanega de trigo maíz, los que tenían los granos reservados con deseo de hacer que valiesen más, respondían que no los tenían y al mismo tiempo estaban despachando granos para la marítima. O sea, especuladoria. Eta orduan, azken finean, pues, hau izan inbia da kolektibo bat oso demonizatuta. Zentzu dian, lehen esan dut, merkatariak, nobliak, eta kasu askotan apaizak. Beste asunto bat, harin saietuko naiz jorratzen. Matxinoak iraultzaileak zian, plan aldatzeko plan bat eukan, ez bereziki. Iraultza gaur egun konsideratzen dugun moduan ez. Iraultza da, gu beste eredu bat daukazula, beste gizarte eredu bat daukazula, alternatibua, esatzu gustatzen dauen modelua, eta esatu duzu, hau eta hau eta hau aldatu, eta gauza berri bat egin. Matxinoak, ez zeben olako proiektua. Bueno, lehen planteatu dut Pugatxefen, Rusian, Pugatxefeko matxinada hor ja agertzen da lehenengo aldiz. Eta iraultza frantzesa adibidez, eta iraultza bat, porque badago proiektu alternatiboa. Proiektu burguesa. Obia edo txarragoa, baina beste modelo bat. Eta garaitzen. Bueno, matxinoak 1718an, 1776an, 1795an, eukan proiektu alternatiboa ez. Eukan beste konzepto bat. Badago historiadore bat, oso famatua, Epe Thompson, ja aspaldin, 60 hamarkadetan, elaboratu eben, bea egin eben ikerketa sakon bat, Inglaterrako matxinadei buruz. Garai berdian, 18. mendeko matxinadei buruz. Garaiko historiadoreak, pentsatzen eben, zian reazioak bakarrik, es decir, goze edo zapalkuntza handia zegoenean, edo matxinatu eta, bueno, zarata erateko. Eta behar esaten, ez. Badago paktu implizito bat. Badago, behar deitzen da, ekonomia moral de la multitud. Ekonomia moral bat. Badago sistema justo bat, teorikoki. Prezioak zentzuk izan ipiadia, 26 real. Ez gutxi hau eta ez da ez gehiago. Hori da normala, onartuta. Kau spekulatzaileak azten badia kobratzen 40, orduan apurtzen da paktua, eta orduan ekonomia moral hori restauratu inbia da. Eta azken finean, matxinoak normalian, bia da bena da justizia itea, restaurazio bat itea, atzera aguantatzea. Ez dia aurreratzailea, atzeratzailea, baina zentzu horian. Eta orduan, justizia egiteko eta restauratzeko lehengo egoera. Claro, askotan gainera hori lotuta dago foruarekin. Paktua zan forua.
eta orduan erasoak foruen kontra, azken finean restauratzea la ekonomia moral dela multitu. Gaztelaniaz artikulu hori badago, artikulu bat bian eben irakurtia pizkat, pero no sé, pasat, beste okasile baten. Publikatuta zegoen Revista de Occidenten, eta gero urten zan bere artikulu sorta bat publikatu zan, Tradición, Revuelta y Conciencia de Clase, Editorial Crítica, eta hemen lortzen da. Eta artikulu deitzen da La economía moral de la multitud en la Inglaterra del siglo XVIII. Eta da artikulu referentzial bat. Normalmente gaur egun, historiadore gehienak, matxinadari buruz azten dianian berbetan, beti Thompson. Eta zela tratatzen zen justizia egiteko, justizia ordenatua izan inbia da. Eta lehen aipatu dut, normalian matxinoa joten zian, euren banderaekin, euren alkati edo justiziarekin aurretik, desfilatzen ordenatuta. Eta egiten ebenian adibidez, jauntxoen edo spekulatzaileen etxiak sartu eta ondatu eta zua, bai, baina ez lapurtzeko. Argi eta garbi gelditu inbiako zan kastigu bat, zan zigor bat. Eta orduan sartzen zian, Rocaberden Marquesaren etxian, edo ez dakizet, sartzen zian, eta araten eben plazara, kalera, altzari guztiak eta dana, eta eta itxoin erre arte, eta inore zenoteko ez. Bueno, orduan dago simbolismo bat, eta dago prozedura batzuk oso ordenatuak. Eta adierazteko hor ari dia egiten herri justizia. Hori, polita da, baina... Bueno, zentzu zian, matxinada hauetako protagonistak, matxinoak, zentzu zian matxinoak. Bueno, pues, lehen aipatu dut eta matxino batezbe dirudienez etorten da 1306an protagonismo handisa hartzen dabe errementariak eta burnitegiko langileak eta dirudienez oso normala zen ezagutzia matxino moduan kolektibo hori. Baina dena den zian badaoz 1761 Bilbon adibidez, ez dagoela sal, badago deskribapen bat, herradores, herreros, barquineros, bai, baina baita be, amarradores, zurradores, zapateros, sastres, barberos y sus mujeres, gero inguber ba, emakume dituz. Orduan, normalian, badaukagu dokumentu asko, eta dia hori, maizterrak, dabolin joleak, zapatagileak normalian ez zapatagileak, bakizue gaztelaniaz distingitzen da maestro de obra prima, garai horretan maestro de obra prima da zapata egilea, zapata egiten zuena. Eta konpontzailea hori izan ja oso bajua, oso ofizio bajua, hori da zapateroa, eta orduan normalian zian zapateroak. Bueno, goazen zeo zer esatera emakumei buruz. Orokorki esan inbia da. Konflikto gehienetan emakumeak konbiltzen eben funtzio bat ez esan, berriak edaten zituztenak zian emakumeak. Irakurten dabe, gaizki interpretatzen dabe, baina irakurten dabe afitxa bat, gaizki ulertzen dabe, eta edatzen dabe, ipinikia dabe ez dakiz ezerga edo segabela edo ez dakiz eta merkatuetan. Hori alde batetik orokorriak, bai iparralden eta bai hegoalden. Gero batez be iparralden matxinada gehienetan eta batzuetan izugarrizko protagonismoa, baina lehenengo lerroan, luakian, lehenengo lerroan, Asparrenen, Donezarren, badauz matxinada batzuetan emakumeak protagonizatzen dabe, gizakumeak gretzen diatzean. Historiadore batzuk esaten dabe, normalian ejertzitua esan atrebitzen kargatzen emakumeen kontra, porque normalian gauza beti bukatzen zen berdin.
etortzen zan ejertzitua eta karga. Eta orduan horregatik emakumea. Bueno, ez dakit horregatik izango zan edo esan, el caso es que matxinada askotan batez be Lapurdin protagonistak zian emakumeak. Tabakoko matxinada emakumeak, zbarrenekoa baita leku askotan. Hegoalden ez hainbeste, baina baita. Edozein modutan, hegoalden badaukagu gauza batzuk eta alde batetik hori badakigu asko eta asko parte hartu eben revoltan, baina baita ere badakigu asko eta asko joan zian gaztelara zurrumurruak edatzeagatik. Eta konkretuki Donostian ipintzen dabe bandu berezi bat saiesteko olako zurrumurruak bereziki zuzenduta emakumeen kontra. Zateko, ojo, azten basarei banatzen olako berriak, olako albisteak eta bukatuko zuen, eta efectivamente, bukatzen dira, ekartzera. Bueno, ardagoarena neukan hemen forma, baina irakurrikot gauzatxo bat, hori bebain jesuitak kontatzen da. Llegados a Azkoitia, alborotaron otra vez la gente que ya estaba sosegada. Hablaron de quemar casas y otras varias boberías. Jesuitak beti kentzen dabe burnia, osea, beti saietu dabe esatela, tonterías, boberías. Pero a nadie hicieron mal, y así no hubo las quemas, heridas ni robos que suelen acompañar a los alborotos. Únicamente golpearon varias puertas y cataron poco respeto a algunos caballeros. Pero no debe causar admiración esto en una gente que bebía vino en abundancia, teniendo los señores buen cuidado en ello. O sea que, cuando ve Azkoitin, jautxoak, lehenengo gauza, banatzera. Bueno, Azkoitin, leku guztietan. Bueno, represioen sistema o alborotuen kontra edo revoltaen kontra sistema, bueno, bat hori ardaua, beste bat zian hermandadeak, elkarteak. Mila zazpireunta amazortzian ja sortzen da lehenengo elkartea, Debagoieran. Batzen dia Legazpi, Arrasate, Oñati, Bergara, Antzuola, Aurretxu, Segura, Iormategi. Batzen dira oligarkiak, inkorporatzen dabe euren esaten, gaztelaria esaten dabe deudos. Euren morroia, jendiak, euren esparru ekonomikoan eusela. Eta orduan antolatzen dabe ejertzito bat matxinoen kontra egiteko. Eta urrengo 76an bi hermandade sortzen dira. Beste bat berriro Debagoieran, Oñati, Bergara, Antzola eta Arrasate bakarrik, baina bestia eta importantiena da Donostia aldea. Donostia, Errenteria, Urnieta, Oiartzun eta laguntza Hernaniko laguntzarekin. Hau da importantena eta batez beka Donostiako protagonismo. Eta hor lehen aipatu dut oso azalki, baina berriro zez bait esangot, badago personaje bat eta da Donostiako alkatia, da Manuel Antonio de Arriola y Corral, oligarka bat, izan zan diputatu nagusia, Gipuzkoako diputatu nagusia, 55an, beste matxinaden garaian, osea que ja, eta zan osaba zela da biraikite osaba bilarritite Enrique de Arana, al que de Bilbao, porque vea ama partetik san de los Arana, de Ceberio, de bere lehioa etorten zan Ceberiotik. Osea que, oso implikatuta. Eta antolatzen da bi indar, alde batez bi indar militarra, Donostia eta Iruñako indarra militarrak, baina dirudinez oso montugaturik ez zuzen, saltza horretan sartzeko, eta gero testuetan agazten da los paisanos. Los paisanos zian
oligarcas. Eta hor doia, el conde de Peñaflorida, Arros eta bestia, a ofrecerse como soldados de a pie. Los paisanos represioa egiteko. Eta gidatzen da, gidatu militarki eta jueza edukan kapazitatea juzgatzeko da Arriola hori. Oso personaje interesantia. Bueno, reivindikazioak, matxino reivindikazioak, ja, urten dia batzuk, prezioak bajatzeko, neurriak bardintzeko, abadien bizi estilua edo aldatzeko, amarrena ez ordaintzeko, kontsumitzaileen reivindikazioak. Gauza badago interesantia eta oso esalki, baina komentatuko. Hizkuntz reivindikazioak. Normalian, matxinadetan sortzen da gauza bat. Eta da, zela klase dominanteak erabiltzen eben hizkuntza dominatzeko. Egoera linguistika zan. Bai abadiak, nobliak, merkatariak eta elebidunasiak. Euskaldunak, eta sekiten gaztelania, askotan latina bebai, batzuk frantsesa, edo beste hizkuntz merkatari batzuk, inglesa, italiarra, eta jende arrunta zan euskaldun elebakarra. Instituzio batzuetan egoteko jakinipiako zeben irakurri eta idatzi gaztelaniaz, edo frantsesez, edo gaskoiez, baina ez eraz. Eta orduan, zan sistema bat baztertzeko jende arruntari. Orduan, erabiltzen eben hizkuntza dominatzeko tresna bat moduan. Eta orduan, jendia normalian, egoera normalian, ez da protestatzen, baina matxinadetan bai. Eta badaukagu, askotan agertzen da, zela protesten dabe eta esaten dabe. Ez, que se hable la lengua que todos entendemos. Si quieres decirnos algo, irakurtzen dut, adibidez. Hau da gatzen matxinada Bizkaian. Parece ser que se gritaba que era menester que se hablara en vascuence para que todos lo entendieran, para que todos entendieran lo que se dijera. Hori, adibidez, 1676an, Urnietan, badago arazo bat, con notable local, jauntxo baten, azkenian idazten da testu bat, esaten dio irakurteko eskribauari, eskribagua beldurtuta, porque jendean oso bero zegoen, hasten da irakurten eta gaztelaniaz. Eta claro, orduan, dice, y le forzaron a leerla en vascuence, y que lo leyeran en aquella lengua castellana, no la explicase, sino en la vulgar de la tierra. Y le fuerzan a leerla en euskera. Edo, adibidez, bueno, beste aduan en matxinatan. Y llevamos pedido a vuestra señoría de la razón de esto y de que todo lo que llevamos pedido de cada capítulo separado entre las providencias para las atribuciones y que llevamos pedidos que el escribano del ayuntamiento dé a entender a toda la comunidad en lengua vulgar lo contenido del memorial. Bergaran bebai, hainbeste lekutan urteten da reivindikazio hori. Bai, hombre. Bian eben komentatzia, hau da, 1996ko matxinaden alde batetik hermandadeak, hor ikusten duzu ebeltzez Bergara, Oñati, Antzuola eta Donosti aldekoa, eta gero itinerarioa. Oso interesantia da bai, ikustia zela zabaltzen da matxinada. Pasatzen da herri batzuetatik beste eta kontagiatzen dira da, kontagio, da oso fenomeno interesantia. Eta gero, dian eben komentatzia beste sistema bat animoak baretzeko. Eta da, lehenengo gauza egiten da bena da, ardoa banatu, eta bigarrena da, garia eta artoa banatu prezio egoki baten. Ez 40 herrialdetan, baizik eta 26 herrialdetan. Prezio moral baten. Eta nundik banatzen da? Donostiatik. Zergatik?
gari geixena Donostian zegoelako eta komerziante geixenak. Matxinada ostian 2 urte berandu hau monarkia sustatzen da pixkat eta orduan kontrolatzeko espekulazioa exikitzen dau komerzianteeri deklaratzia movimentuak, euren liburuak, korregidoreen aurrean. Eta agertzen dira, 2 komerziante Bergarakoa, Bergara zan gari merkatu importante bat Aitaren Jabelekoa, beste bat Irunekoa, eta uste dut 18 edo 19 Donostikoa. Donostian zegoen kontrolatuta gari merkatua, aleen merkatua. Eta orduan banatzen dabe, eta kasualmente ez dakit ikusiko zuen kantidadeak, baina Azpeiti eta Azkoiti, batez be Azpeiti, kantidade importantenak orka izan zan, en fin, nukleo dura. Bueno, bukatzeko. Badago gauza bat interesantia, eta hain gura badozue egitea estrapolazio guztiak baimena dakozue, kontakizuna, el relato. Ze garrantzitsua da, arazo bat, arazo politiko, arazo militar bat, burruk armatu bat edo sortzen danean, gero zela kontatzen da. Garrantzitsua da oso, adakigu gaur egun. Bueno, pues matxina den kontakizuna oso interesantia da. Lastima zeukitia denbora asko, baina adibidez, interesatuak, bueno, joaten dira haintxintxika kontatzeko idatziz da, eta publikatuta. Adibidez, hor dako zue testo bat, lehen aipatu dut, behin baino gehiago, jesuitak. Bueno, jesuitak, dabe paper bat oso garrantzitsua matxina honetan, eta jesuitak badakizue hurrengo urtean botatzen dabe erresumatik. Eta neurri baten aitzaki bat da bere parte hartzia matxinaretan. Eurak babesten dabe, badakizue, paisanoak, arriola eta etorten dira, matxinoak egoten dira basilika aurrian, sartzen dira atrioan, eta orduan, teorikoki, derecho de asilo. Ezin zian sartu, represoreak, baina sartzen dira, harrapatzen dabe danak, eta jesuitak epintzen dabe salaketa bat. Eta pleito bat kontatzen da. Jesuita eta monarkian arte, ez? Eta jesuitak beriala idazten dabe oso testu interesantia, la relación de las causas que pasaron el año 1766 en el pleito de la inmunidad del atrio del Real Colegio de Loyola. Eta esplikazio oso interesantia da, porque da matxinoen garzilloa. Jartzen dabe, eta azken finean oso interesantia da, porque dia benetan klase traidoreak. Ez da aztu behar, momentu horretan, Loyolako rektorea zan idiakez bat. La jauntxeria, más jauntxeria de Gipuzkoa. Familiarki, jesuitak danasian de las grandes familias gipuzkoanas. Baina, egoten dira herriakin, kasu honetan. Ja, lehendik etorten zian arazoak. Orduan, jesuitak esplikatzen dabe, euren kontakizuna egiten dabe, esplikatzen dabe. Desde luego, éxito, arrakasta gutxi, porque horren gurtian joaten dira. Badago testu oso interesantia, badakizue, Azpeitian, Bazafabal, alkatia, idazten dago euskeraz gainera, zela, konkretuki zela esaten da, dozena bat gizonek hartu naute, esplikatzen da, zela matxinoak harrapatu diote, eta jipoitu, eta belarri bat kendu, eta oso gaizki dagoela, seguraztik testua faltsua da, gezurra da. Eta zan, abisatzeko, esaten da, dirigido a todos los señores de Azpeitia, para que se vaya preparando. Eta orduan da, kontakizun abalalet, eta oso interesantia da dena den zela jautsuak saiatzen dabe
esplikazioa egiten, ez bakarrik ze pasatu leiken, baina oso testu interesantia. Adibidez, 1718an, Bergara izan zen, matxinadaen, zentro importantiena. Roka Berde eta jauntxoak, euren jauregiak asaltatu eta izan zen, baina horko jauntxoak ikasi eben ondo lezinua. Eta 76an, antolatu edukan indar militar bat, eta etorten zianian matxinoak Elgoibarretik, urten zian indar militar batekin, eta atzeratu ditzian, eta ezian sartu Bergara. Eta orduan, Bergarako udalak, por supuesto, oso interesatuta zegoen, esplikatzen, ojo, hontan hontan izan gara, justu, monarkien aldekuak, eta boteren aldekuak, eta publikatu eben, folleto bat, eta banatu eben, jakiteko. Matxinada honen, 1718ko matxinada honen atzian Bizkaian, Gipuzkoako diputazioa ikusi eben, hori esaten daben moduan, otxuen belarriak, ikusi eben ze paso zan Bizkaian, eta esaben, por si acaso, Gipuzkoan zeozein bio. Eta orduan, idatzi eben gutun bat erregeari eskatzen aduanak mantentzeko eusen lekuan. Eta ez hori bakarrik, imprimatu, folleto bat publikatu eta banatu provintzia osoan. Importantia zen, esplikatzia jendeari gure portaera izan da aduanaren kontra. Por último, bukatzeko tratamentu historiografikoa interesantia da bai. Ez dakiz zein dia da matxinada baten parte hartzeko eta mitoak bihurtzeko. Batzuk mitoak bihurtu dira, ereduak bihurtu dira, eta beste batzuk desagertu dira. 1776ko matxinoak, azpeitikoak eta azkoitikoak, gixajoak, adituak badakite izen batzuk eta kitxo, ez dago ezer. Matalas ordez da mito bat. Da Siberoko eta Euskal Herri mailan, baina Siberuan mito bat. Benito Lertxundi, Zea Etxaun Iruriko pastoala, Troabilen pastoala, nik uste dut, igual konfundituta nago, baina badakizue pastoraren gaiak aldatzen dira, lehenengo zean gai religiosoak, gero gai frantsesak, Napoleon eta Carlomagno eta momentu baten, 70 hamarkadetan, Joan zen Mendeko 70 hamarkadetan, euskal gaiak hasi dira jorratzen bat. Nik uste dut, lehenengo espada, lehenengo tariko bat da, Batalas. Batalas. Eta orduan, interesantia izango litzateke, pentsatzia pixka, ze izan inbiazara edo, zein inbiozu, lortzeko estatu hori, eroi estatusa. Agian egin batez, gaur egun, nik uste dut, da himno bat, bihurtu da himno bat. Siberuan, zesanik ez, Natalasen eriotza pastoalan, Troabilen pastoalan, eta sujaten zara edo zein tabernara Siberuan, azten dia kantatzen, eta, bueno, hemen seguramente zela da, txorian txori edo han Matalasen eriotza. Interesantia izango litzateke hori, kontakizuna, eta historiadoreen berzioa, baina nik uste dut, ja, luzaten naizela gehiegi, eta orduan bian eben lagatzia pixkate unetxo bat, zerbait behar badozue sakondu, jorratu, diskutitu. Zebez? Bueno, nahi galderatxoa gaude. Sozialki, zure ustez, matxinak esan duzune persona horrekin, ja, matxina moduan akauta da, ezta?
sozialki ze pasako zen matxinanak akabatzeko. Osa, matxina zentzurik zuzitzeko, eta... Zela bukatzen zian eta ze ondorioak? Bai, adibidez, bai. Normalian bukatzen zian militarki. Danak. Danak. Ez paktorik eta ez trakturik eta ez. Normalian azkenian sartzen zen ejertzitoa, bai profesionala, bai paisanoak, edo bai mercenarioak, denetari dago, baina sartzen zen ejertzitoa eta bukatzen zen historia. Gero, represioa desberdina da. Kasu batzuetan, adibidez, represioa normalian oligarkak bi eben represioa horra beti. Baina ez da belortzen beti. Monarkia askotan nahiago dago diguna izatia, berriro bakatuko estazue, baina aktualidadera etorriko naiz. Poterean bia dau bere planteamenduak onartzia. Osea, adibidez, bueno, vale, zuk errekonozitzen bozu etakoa zala, bakarrik 2 urte jarriko zatzu, eta orduan ez oiaz kartzelara. Vale, bueno, ez gauza bera. Monarkia ez egiten dago. Juizio bat, kriston zigorra ipini, eta gero amnistia. Eta normalian, kasu askotan, handik 2 urtera, urte betera edo, dara kalera. Hori izan prozedimento tipiko. Oligarkak bi eben egurra. Eta batzuetan lortzen dabe. 1918an adibidez, badauz, eta gatzaren matxina da, edo represio ederra, eta joaten dira galderetara, eta kartzelara, eta heriotzigorra asko. 76an ez. 76an, Arriola eta honek bi eben egurra. Baina azken finean ez da bebetetzen heriotzigorrak ez, eta badauz destierruak eta, baina oso pena harinak. Ondorioak, lortzen dabe edo ez dabe lortzen helburuak, azken finean, zu matxinat biteza azio zerregatik. Kasu batzuetan bai, eta azte batzuetan ez. Aduanetan adibidez bai, aduanak bueltatzen dira bere lekuta. 76an lehen esan dut, bakarri lotzen dabe gauza bat, eta da neurrixak. Beste dana, prezioa, libertad de comercio, abaden dana, hori mantentzen da zegoen moduan. Osea, gaizki. Eta prezioa, eskontrola. Orduan, depende, ikusi india da, matxinada bakoitza, bere testu inguruan, baina normalian lorpen ondirik ez dabe. Adibidez, fama kolada nahiko gaizki bukatzen da, baina normalian foruen defentzako matxinadak, bai, adibidez, tabakuen matxinada, azparreneko tabako matxinada, bai, lortzen dabe, aduana baita. Eta, bueno, lortzen dabe, mende bat gehiago, pero berriro erasoak etortzen dira, eta azkenean nakaratzen dabe. Gero pentsatzen horren nolabait, Karlista matxinena handi bat moduan hartu leke? Zer? Karlista. Bueno, hori da batzuk, bai. Matxina gehixen batzuk jute zila lehenko aurrera puntatzeko gogoakin. Hori Karlista eta hori pasu zen. Pues, neurri baten Karlistadak, hemen dago zuk igual zerbait biozu esan hori buruz, zuk asko zigisa parlatuta dako zu. Baina neurri baten, teorikoki izan ez da dinastikoa. Azpitik zegoen modernizazioa, sistema burgesa ezartzia edo ez, lur jabetza, arazo sozialak, horako arazoak, prezioak, kontsumitzaileen arazoak, osea, que badauz motibo nahiko konsideratzeko, bueno, azken finean herri revolta bat, herri matxinada bat moduan. Pasatzen dena da, hor dauz gauza geixegi ja berrixak. Ja ez da, bestia dira oso klasikoak, aro horretan, aro modernoen garai horretako klasikoak. Eta ja, Karlistadak sortzen dira elemento oso modernoak. Eta orduan, neu ez nizuk esango,
matxinada ziala. Baina komponente bat de Revuelta Popular pasatzen dana da, kontrola eukan, Carlos eta orduan, naiz eta laguntza popularra euki eta demanda popularrak euki. Interesantizena. Interesantizena zan dinaratua. Orduan, ez dakit. Imestar. Gaztera eragoi Nafarroan eta egon zen, iparraldian hemen nukleo bat egon zen, matxina nukleo bat edo, ez? Gehienak nun egun ziren. Hemen egutiez aparte beste nun batxen egun ziren, egon zen nukleoren bat edo? Nafarroan? Iberia penintsulan. Adibidez, matxinada hundixak, Galizian, Mandiñok eta izugarria, Aragoian asko. Garai horretan, 76an, izugarrizko matxinada sortzen zen, Aragoian bebai. Osea, Katalunian, eske oso orokorra da. Andaluzia, bebai. Osea, oso orokorra da, badauz leku askotan, ez Nafarroan ez hainbeste. Nafarroan garaia, Nafarroan beheran bai. Nafarroan beheran badauz lau pagost matxinada ederra. Baina Nafarroan garaian oso gutxi. Lehen aipatu dutena, Fitero eta olako arazoak fraidekin. Baina bai, claro, por supuesto. Galician, adibidez, dakozu matxina asko. Bai. Besterik ez badago, eskerrik asko.